Naia, gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra. Gaur, maite dugun Irun eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak bildu ditu. Bakean biziko den Euskal Herria eta mundua da gure naia. Hezkuntza eredu bakarra eta euskalduna izango duen herria da gure naia. Helduen zaintza eredu publikoa bermatuko duen herria da gure naia. LGTBI askapena egia izango den herria da gure naia. Eta etxekoak ondo egotea bermatuko duen herria da gure naia.